Entzuleok eta ongi etorri gaurko programara. Gaur kontan Gorraizera hurbildu gara, bertako bestak direlako eta denbora txarra edo idola pixket kuku egite badu ere bai, hemen txekarpa aski pollite mundatu dute eta taldeka kuadriaka ari dira kaldereteak egiten. Beraz, goazen ikustera ze giro sortzen den gaur kontan Gorraizen. Eta hementxe Gorraizeko plazetatik pasioan, ara non eta Lesakan izango den Nafarro Oinezeko dendatxo harpatu dugu eta Lesakar bat ere bai, zure izena? Lorea. Bueno, Lorea, gaur goiz-goizetik onat etorri altzarete kamisetak eta jertxeak saltzera. Bai, nahiko goiz, bueno, bedetzi terrik amarrak aldea ietu gara, mino, bueno, eta hori montatu eta hementxe gaudu orduzkeroztik bai. Eta ofresko denbora nabaritzen da jende gutixeko igual kaletik? Bai, guainik behinpin nahiko jende gutxi dago, uste genuen gehixego animatuko zela, minio, bueno, guain ahi dire bertze postuk eta montatzen, igual gero animatuko da gauza, espero dugu. Eta herri-zerri biltzen zarete bestaz besteak kamisetak eta materiala saltzen, edo arras herri puntualetan ibiltzen zate? Ez, normalin dagoan tolatua, egiten da, normalin joaten dira ikastolako gurasuk, eta herri difentetako bestetara banatzen dire astegururo, hori, leku difentetara. Gaina, asteburu honetan ere pare bat leku gehiotan ere noski badire postoak saltzeko. Zu ikasle hoia izan zara, guraso zer zara zu? Ni ikasle hoia eta guraso baten laguna eta laguntzera etorri naiz. Orduan, elkar laguntzan, aizate Lesakar guztiak eta gaur ere hemen egoteko aukera izan duzu ez, dala? Bai, horixe. Eta Nafarro Oinez ja segiden izango da, nola da iezte azkeneko prestaketa horiek? Ba, denak lanpetu, ba, lana unitzekin, denak azken txampan, bai, denak badugu zerregina. Baina, alare ilusionatuak eta gogotxu? Ba, nik uste du, bai, ez proiektu politak ateitzai dire, jende pila bat mugitzen ari da, eta bai.
herria elkartzeko ere balioko du ezala. Ba, nik uste bai, eta azken hori, bai, ikasleoi, guraso, edo guraso ez dire, guraso ikasleoi ez diren haunitz ere haidire gauza difentetan parte hartzen, eta bai, herriari haidio maten bisitasun bat, eta bai, elkarren arteko zera bai, polita dena bai. Eta gaur kamiseta asko saldo aldikizue. Momentu zua karra, minio, bueno. Poliki, poliki, ez da? Bai, bai, bai. Aber, gero xigo animatzen den gauza gehiago. Ederki, bueno, ba, ongi pasa gaurko eguna, espero dugu kamiseta eta jertxe asko saltzia, eta Nafarroinezen ikusiko gara berriz ere. Bale, aitzongi. Gero hartio. Gero arte. Kaldereten prestaketetan egon gara, aski ongi aitu dire Antxe bazkaria prestatzen, eta helduak bazkaria prestatzen zuten bitartean, hementxe daude aurrak Pain balean aitzen horregatik hurbildu gara nola jolasten duten ikustera. Zuek ere ikusteko gogotsu, ba hementxe dituzu irudiak. Goiz-goizetik kalderetetan egon gara, ondotik paintballen eta orain puzgarrietara hurbildu gara. Hementxe aurra dabiltza alde batetik bertzera,
gaur egin diren ekintzetaz disfrutatzen eta haiengana hurbilduko gara, zer kontatzen diguten. Eta hementxe gaude Gorraizeko bertze gaizte batekin, zure izena? Maria. Bueno, noiz hasi dira Gorraizeko festak? Ostiralean atzo. Eta gogotxo hartzen aldituzue festak? Bai. Zer egiten duzu ezuek festetan? Ba, ezakit, divertitu. Egoten da musika, kontzertua? Bai, bai. Eta gaur kalderetetara joango zarete bazkaltzera? Nik ez. Zuetzara joango? Ez. Eta kuadriakoekin egin gauze bazkariren bat edo? Ezakit. Martxaren arabera? Bai. Eta familia bazkariak eta horrela egiten dituzue? Bai. Eta gazten dako dola ze aukera daude hemen festetan? Ezakit. Dantzaldea daude painbalera joan altzarete? Bai. Ibili zarete painbalean? Bai. Eta gustora? Bai. Orduan kuadrilla bat juntatu zarete eta hemen ere ibili alko zarete puzgarrietan? Bai. Bai. Bueno, ba, disfrutatu festak eta ikusiko gara, bale? Eskerrik asko. Gero arte. Agur. Agur. Eta puzgarrietara hurbildu gara eta hemen bertako langile bat ere goiz goizetik puzgarria montatu eta hementxe aurrekin dabilena. Zure izena? Asier. Bueno, Asier, nondik etorri zarete zuek? Guk Iruñekoak gea, hemen Ciudad del Transporteen daukagu enpresa eta Iruñetik gatoz. Eta urtero etortzen altzarete Gorraizera? Ez dakit urtero, badakit iaz ni ere etorri nintzen, beraz badakit badaudela urte desente ona etorri garela. Eta bueno, hemen gabiltza, egun pasa. Bueno, ekarri dituzue puzgarri pila bat, orduan aurrak ere pila bat daude edo nola? Nik uste ondo dagola, badaude aur nahiko badagoen puzgarri kantitarekin konparatu zeta. Orduan egokia eta aurrek ez dute asko itxoin beharrik ez. Hori da, hori da. Eta nabari alda denbora txarrakin aur gutxiago? Ba, askotan eguraldi txarra badago gehiago etortzen dira, beraz. Abai. Momentuz esperoan gaude, así que ikusiko dugu. Ordu denbora txarrakin normalian aurrak gehiago etortzen dire eta gehiago goten dire parkean. Hoi da, bai. Eta udan zehar bertze herritan ere ibili altzarete? Bai, herri pilatan. Normalan bai Nafarroan, bai Euskal Herriko beste probintziatan eta ibiltzen gea. Eta bueno, gehien bat Nafarroan, baina... Eta uda partea izanen da zuenako gola potentena, bai, ez dela? Bai, maiatzatik urri arte gehien bat, bai Uztaia eta Abuztua, ze San Ferminetan egon gara, eta bar, beraz... Orduan pixka San Ferminetan, herriko bestetan, denetatik ez dela? Hori da, landa-lan. Ederki, ba, utziko zaitugu lanean, vale, animo ahondit eta ikusiko gara, mila eskerra zer. Vale, zuri, aio. Zerarte.
arte. Gorraizeko plazara hurbildu eta hemen aurkitu dugu Manu Aierdi, zer moduz? Egun hon, oso ondo? Bueno, herriko festak eta ospatzeko gogoekin. Nola ez, eta gaina familiakin, txikia hemen dago eta eguraldia hola dago, baina jende gutxi daukagu, orduan primeran, berak intxauletan eta gustora. Ederki, azkenean denbora ez da soberona pixka peixkaxa, baina alare badago, bueno, ateri da eta gustora etortzen alda honekin ratotxo bat pasatzen ez. Hala da, gainea guraldia ez du egiten eta hori da importanten, abera aguantatzen du, gaurko prebisioak ez dira oso onak, baina bueno, momentuz goiza aguantatzen baldin badu primeran. Ederki, eta gero kalderetetara joateko bitura alduzue. Bueno, hor dago txapelketa, nik ez naiz apuntatu, ez dakit, arratzaldian baitere txikia ez dakit zer nahi du egin, eta bueno, gaur da familiako eguna. Ederki, orden familiarekin goizan pasio bat, gero bazkaltzera eta beti badago zer egin hemen. Beti dago, ez dakit gero dago musaren txapelketa, gero ez dakit musika egongo da baita. Bueno, hiru egun dira, atzo hasi ziren eta igande arte, orduan, bueno, aste burua da. Eta kontaiguzu pixka, Gorraizen baldago herri sentimentu hori edo pixka zegiro dago hemen? Bueno, ni uste Gorraiz pixka berezi da, ez ba, nahi esan. Hemen, hau ikusten dezuten plaza da, ez daude zerbitzu, hola, dendak eta hola, ez dago, justo Itaroa dago hemen bertan, eta gainea lurra asko okupatzen du Gorraiz, ez? Orduan, ni uste da berezi aldortatik, pixka urbanizazio bezala, ez? Baina egia da, bueno, jendia pixka azkenian ezagutzen gara, badago klub deportiboa baita ere, badaude ekitaldi, bere izitarozunarekin, hemen dago zeme ikusten dezuten bezala, baina ondo, bai, bere berezitasunarekin, baina gutxienez lasai egoten gara. Eta gustora, ez dala? Hoi da, bai. Bueno, ba, disfrutatu gaurko eguna, zai, eguno hauek oporretan edo bederen festan pasatzeko eta familiarekin eta ikusiko gara edo hemen. Hori da, primeran eta izu, aber denak ondo pasatzen dugun, bai. Bale, berki mila esker. Zuei, agur. Hola.
Eta hemen txoiolasean badugu bertzu umetxe bat, zure izena? Markel. Bueno, Markel, zu hemen bizi altzara? Bai. Eta gustatzen zaizkizu Gorraizko festak? Bai. Zer egiten duzu Gorraizko festetan, aber, kontatu? Jolazten nahi, jolazten dut, intxabletan. Bai, gustatzen zaizkizu puzgarriak? Bai. Eta hemen jolaz hauek ere bai? Bai. Eta norekin etorri zara? Nire aitarekin. Aitatxorekin? Bai. Eta zurekin jolazten du aitatxok? Bai. Eta gero eskolan hasi altzara? Bai. Eta zer moduz du eskolan? Ongi. Edo pixka pereza goizetan esnatzea? Bai. Pixka bai ez da? Eta ze magarren maian zaudezu? Ze maiatan zaude? Lehenengo maian. Lehenengo maian, orduan ja undiekin zaude? Bai. Eta zer moduz lehenengo egunak eskolan? Ongi. Ze egin duzue? Eske... Oraindik ez dugu egin bakarri pixka matematikak. Ah, bai, eta hona altzaraztu matematikan? Bai. Bai, gustatzen zaizu matematika? Bai, baino asko ez. Asko ez. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna zuri? Patioa. Ah, bai. Eta baituzu lagun pila-pila bat? Bai. Eta hemen ere bai lagun pila-pila bat jolasteko? Bueno, bakarri bat daukat hemen. Ah, bai. Eta arekin jola... Ez, hemen daukat asko gira. Asko ere, bai, bai ez. Eta gero aterako zara arratsaldean ere bai? Bai. Ba, disfrutatu festetaz, bale? Bale. Gero arte politxa. Agur. Agur.
Zer gehiago egiten duten zumba, bai, hemen etorri dira irakaslea eta hainbat aur, eta gogor dabiltza dantzan, hauek handitan, ba, ostatu guztia beteko dituzte, beraz ikusi dezagun nola itzen diren dantzan hemengo txikienak. I'm gonna take you home, take you home, take you home.